Eremu urdina ezarri zenetik aste bat pasatu denean Txantreako bizilagunak protesta egin zuten atzo Iruñeko udaletxeko atarian. Denbora gutxin 4.389 sinadura bildu eta hala ere trafiko erregulatzeko sistema ezartzea inposizioa izan dela salatu dute. Txantreako bizilagunak Navarra Sumari parte hartze prozesua abiatzeko eskaera egin dute behin eta berriz, eta gogorarazi dute Nafarroko Arartekoak horixe defendatu zuela. Herritar, komertziante, ostalaritza eta auzo agenten parte hartze prozesua irekitzeko eskaera berretsi dute. Manifestazio egin zen zehazki Iruñeko udaletxera bilduta zegoenean gai hontaz eztabaidatzeko. TX auzo ekimenak ota ez no ala ota leloa zeraman manifestazioa Euskara plazatik abiatu eta Iruña erdialdera abiatu zen, non arratsaldeko 6 prentsaurreko zaratatxoa egin zuten aprobetxatuz udal ordezkarien bilera. Plataformatik helarazi dute hainbatetan Javier Labairu zinegotziarekin bilera eskatu izan dutela.